Martxoaren 8an zeozer berezi egin bertzela eta sortu zen lehen bilatoia duela 25 urte. Emakumeen asanbladan erabaki eta 45 emakumeek antolatu zuten. Tartean zen Arantxa Gurmendi baita Itziarri Gartua ere urtebete geroago. Ideia Irlandatik ekarri zuten. Taldeko batek ikusi zuen Irlandan karrera bat emakumeena eta harrek esan zigun, aizuak, nik ikusi dut karrera bat emakumeak bakarrik korriten zuten, oso polita eta eta zeatik ez dugu hemen horrelako zerbait egiten. Ta, bueno, zeatik ez, horrela izan zen. Lan gogorra izan zen antolatzea baita parte hartzea ere, emakumeak kalean korrika egitea ez baitzegoen ondo ikusita. Lehen lasterketan 146 korrikalarik hartu zuten parte, haien artean helduena, gaur 85 urte dituen Josefina Carnicero eta bere alaba. Entonces tenía 60 años. 60 años, ahora corren muchísimas. Entonces, preguntaban a ver si estaba bien o estaba loca. Gu bukatu genunean, lehenengo urtean, ikusten dira bulebarrean, ez dago inor, eta daudena daude beratzen bezalde batea. Iruditzen zait, harrigarria, la pentsamoldea guztiz aldatu da urte batzuetatik bestera. Neri hori, festa giroagatik asko gustatzen zait. Lila Toia emakume askorentzat erreferentziazko lasterketa da, trampolina beste lasterketetan parte hartzeko. Gizartearen eta erakundeen onespena jaso ditu, baita sariak ere, emakunderena eta Donostiako udalaren hiritar merezimenduaren saria esaterako. 25 urte bete eta gero heldutasunera iritsi da eta horrekin eskuz aldatzea etorri da. Datorren urtetik aurrera Donostiako Atletiko de San Sebastián elkartea arduratuko da antolaketaz. Ikusten dugu honditzeko modu bakarra dela. Bai. Gu bestela ezin dugu. Muga jarri beharko genio bai. Bestela. Errementariaren etxean zotza burruntzi dio esara zarrak eta alaxe da Arantxa eta Itziarren kasuan ere. Ez baitute inoiz lasterketa egin. Ez dago den hori? Eske gauza asko egin behar dira. Bai. Claro. Hori da. Orain, orain ja ezin deu. Ja ni bentsa ja ezin dut, korri egin. Martxa, bueno, martxa nordika bat ingoet.